Kaixo artistak, nagatoz, 35 garren igarkizunarekin. Zenbat asmatu dituzu, eh? Ostia, ziur nago. Gaur, animalia bat daukau. Ea asmatzen duzuen. Begiak, haundi eta distiratsua. Luma, zuri eta leuna. Hor dabil mokoa okerturi, ez du beldurtzen gaueko iluna. Nor naiz? Pausatu bideoa nahi baduzue hobeto pentsatu. Begiak haundi eta distiratsua. Lumak, zuri eta leuna. Hor dabil, mokoa okerturik. Ez du beldurtzen gaueko iluna. Nor naiz, ze animalia naiz. Ontza. Asmatu duzu, eh? Ziur nago baiet. Egitatu nola mugitzen duen bere lepoa. Ben artistak beste bat arte.